Gaueko labirintoan 3 begirada gurutzatzen dira, bizitzaren alde iluna sumatzeko 3 forma ezberdin. Ez dago estenaratzerik, sentimenduen eta emozioen zerbitzura dagoen kale argazkia da. Egunerokoa izuaren gordeleku. Gaua heldu eta Noctis Labirintus agertzen da errealitate eta fikzioaren artean. Fronterako habitanteak edo biztanleak lez aipatzen ditut, pizkat baztertuta gelditu den jendea isladatu nahi izan dut. Enkuadreak oso itxiak dira eta erakutsi nahi ez ditugun emozio, sentimentu, keinu edo arpegien bidez desitxurak eta horrekin isladatu nahi izan ditut. Argazkiak argi neiko bajuaz lan egin dudanez, pixela atera nahi izan dut, beraz hor sortzen da dialogo bat edo elkarrizketa bat ikusleekin baita. Erretratuak ikusterakoan bilatu behar du distantzia egoki bat ikusi ahal izateko bere osotasunean erretratua. Barrenetatik urtendako lan bat dela, inkonsientea, baina gero serie baten bildu den, enpaketatu den zerbait lan proposamena da. Angst da Alemaniako hitz bat, alemaneraz, eta esan nahi dau, angustia, bilurre, ansietatea da holako termino ilunek, ez? Nik uste dut oso susmatzen dela bilur pizkat, moten dau zeo zer gertatuko dela, edo zeo zer gertatu dela oindala gitxi, edo inkietude puntu bat sortzen du historia. Argazki guztizek gabien atarata dauz, batez ere 10 argazki ilunak. Azkenean, gauan be zeu desberdin sentitzen za, ez? Argazkizek dauz atarata hainbat leku ezberdinetan eta urte batzutan, ez? Baina lekuen dauz atarata ez deko importantzia handirik. Azkenien, egoera horiekin hartzen dozuz, pixkat ordenatu, aukeratu eta forma pixkat emon, narratiba bat emon. Orduan, argazki guztiekin osatzen dozune da beste hiribarri bat. Nik egin dudan lana Mo deitzen da eta izan daiteke hipokondriako baten egunerokoa. Historio edo kontakizun konkretu bat baino gehiago da egoera ilun bat edo jarrera ilun bat. Azken urteotan ibili naiz tristuraren atzetik nola baita esateko, dekadentzia da azken baten. Hitz bakar baten labur biltzeko Mo dekadentzia da. Nik uste dut mugan bizi den jentearen irudia jasotzen ahalegin naizela. Irudi gordinak dira, saturatu gabekoak, zimeldutako argazkia dira azken baten. Azken baten, zuk adierazi behar duzu zure egoera eta barruan daramazun hori, ezta? Eta horretarako oso lagungarria da honelako leku baten erakusketa egitea, ezta? Elitzateke gauza bera izango galeria baten egitea. Noctis Labirintusek Elorrioko Kasajara jauregia hartuko du ekainaren 21 uztailaren 28ra. Erakusketa musikaireren programazioaren barruan izango da. Nazioarteko jaialdiak hainbat kultura ekitaldi antolatuko ditu udan zehar.